bai taldearen zat, eta baita, ez dakit, euskarazko musikaren zat ere, bat, zerbait, igual txekuran egin ez dena ere, talde batek biltzea, ez dakit zenbat jende guango den bukaera, man, 20.000 persona baino gehiago, bakarrik bere izenean eta musikagatik, usut, ez dakit jaren gertatu den asko Euskal Herrian eta euskarazko musikaren zat, beraz da, evento bat ala ere nahiko handia, eta bai, ez dakit, historikoa da asentzu honetan, bai. Espero dut lortzea, aprobetsatzea momentuaz. Zat dira, hiru minutu zehatuki gainean, sartuta atera, eta konzentratu gauzak ondo egiteko, baina momentu berean, askira sai egon, ja, zinez gauzak gauzetaz profitatzeko eta gozatzeko. Ba, guretzako azkenean sorte bat izan da, ez? Ez da bakarrik, azken euken sarrerarik bez, azkenean goko kontzertuak ikusteko, da ikusita zelako rolloa sortu den ba, agurrarekin eta azkenean danok tenso ibili gara, non ikusi aldoguz, non ez. Eta arduan justo eukitea eurek euren partetik esatea jo, ba, etorri guana eta ingo dugu kontzertu hau berezia, gaina guretzako Bilbon egitea gozada bat, ez? Eta eurekin momentu honeta, momentu hau konpartitzea ba, plazer bat da. Ba, nire ustez oso, oso emozionantea izango da. Hori da uste dudana, ni ba, ja bestia entzaiatu dugunean ere, ostra, dazio zera oso imponente holako esenatoki bat, eurek nola jotzen duten eta nola betetzen duten esenatokia soinuakin ere, pasada bada, aurreko entzaioan ere egin genuenean, ba, gozada bada esenatokia eurekin, eurekin konpartitzea, eta uste dut oso polita izango dela, ez azkenan agur bat da, baina da agur bat burua oso goian izan da eta situazioa kontrolatzen, ez? Eta orduan uste dut oso polita izango dela eta oso harreman ona egongo dela, bai publikoakin eta bai gauden jendeakin. Nire ustez dandano gaude oso emozionauta. Hasta hortik gauza politak atara gardira ez dago besterik. Espero nun etortzea, baina behian egoteko. Eta orain goian egongo naiz, ez dena tokitik ikusiko dut. Orduan ikuspegia desberdina izango da alde guztiatik, ez? Desberdin ikusiko dut eta biziko dut ere desberdin. Horre jende guzti hau hortza gainean ikustean eretzako oso berezia da, ez? Unkituta biziko dut, hori seguru. Emozio asko mugituko zaizkit eta urduritasunarekin. Ba, imaginatze dut, emozio pilo egongo direla, ze, klaro, hainbeste gonbidaturekin, abeslariak, musikariak, ba, momentu ezberdin asko egongo dira, eta hori, etengabeko ba, montaña rusa izango dela, ez? Ez dakit nora ateratzen da, orain bestea ateratzen da, orduan horrek nik uste dut eskaintzen duela ba, momentu espezial asko izatea, ez? Eta uste dut horregatik kontzertu luze bat egingo dutela, ba, hori, lagun askorekin eta momentu polita askorekin. Ba, berri txarrak niretzako nire nerabezaroko ba, talde oso garrantzitsu bat da, ez? Orduan, ba, deitu ziatenean gaur ona etortzeko proposatzen, ba, pilo bat emozionatu nintzen, ze eske abesti piloak izkit, ba, hori, oso gaztetik, eta ba, emozio, eske ezin nuen azaldu gertatu zenean. Bai, ze hori, ba, ikasten, eskuak, diska guzti horiek, momentu hartako diska horiek, goitik berak izkit, eta ba, oso pozik eta pila bat eskertu diet, ba, nitan pentsatu izana, ez? Eh?